Kaixo eta ongi etorri Jakindunera. Gaur, erreakzio kimikoen abiadura ikusiko dugu. Lehenengo eta behin jakin behar dugu zein den erreakzio kimikoen abiadura. Kasu honetan, erreakzio kimikoen abiadura modu batzuetan neurtu alda, baina gu ikusiko duguna izango da. Zenbat erreaktibo desagertzen den denbora tarte batean, ala zenbat produktu sortzen den denbora tarte batean. Orduan, demagun gure erreakzio kimikoa hau dela. A gehi B emateko C gehi D. Non A, B, C eta D txikiak koefiziente estekimetrikoak direla. Orduan, adibidez, A komponentearen abiadura jakin behar nahi badugu, egingo beharko dugu. Bere kontzentrazioaren tartea, zati, denbora tarte bat. Hau da, kontzentrazio finala minus hasierako kontzentrazioa, zati azkenengo denbora minus hasierako denbora. Kasu honetan, ere minus bat ipiniko dugu hemen, zeren eta erreaktibo bat denez desagertzen ari da. Orduan, minus hau ez badugu ipintzen, azkenengo kontzentrazioa izango da hasierakoa baina txikiagoa, eta minus hau ipintzen ez badugu, abiadura negatiboa geratuko da, eta hori ez dago ondo. Eta produktu sortzen den jakiteko, adibidez, zeren ekuazio baterako dugu, eta izango da berdin-berdina minus ipini gabe. Orduan, izango da triangelu C, zati, triangelu T. Hau da, azkenengo C kontzentrazioa minus hasierako C kontzentrazioa, zati, azkenengo denbora minus hasierako denbora. Zer faktoreek eragiten dute erreakzio kimikoen abiaduran? Pila bat faktore daude, baina importanteenak dira kontzentrazioa eta temperatura. Kontzentrazioa zergatik, badibidez, pilo bat erreaktibo badaukagu, askoz gehiago, erreaktibo kantitate handiagoa transformatu izango beharko dugu produktu, eta hori denbora gehiago emango du. Eta temperatura zer gertatzen da? Temperatura molekulen energia zinetikoa, hau da, bere abiadura handitzen duenez, erreakzio kimikoen abiadura handituko da ere, temperatura handitzen badugu. Hau izan da dena, eskerrik asko ikustiagatik, eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu Jakindun.